No, nevar. Parsimònia, irekia, parsimònia. Neutralizatzen dugunean, parsimoniot, u bihurtzen da. Eta konta daukagu, eta punta. Ikusten, o u bihurtu da. Ikusten neutralizazioa edo prozesu hori. Hori da prozesu nagusia, dialektuak ezberdintzeko. Ekialdekoak eta mendebaldekoak. Zondo. Gero, gure abezetari bere badaukagu, bai? Eta, aspergarri xamarra izango litzateke letra ebiltzea, Orduan, horretatik soinu esanguratxo batzuk atera ditu, pixka bat ikusteko zein diren eta nola oskatzen diren, Adibidez, J daukagu, J, eta J-ez osatutako hitz bat, jabat. J hau nik Bizkaiko kostaldean entzuna daukat, jendeak esaten duenean juen, juan eta horrelakoak, bazkenean oso antzekoak dira, Zondo. Julibert daukagu, gauza bera, nik nire dialektuan egiten dut Julibert, pixka bat gorxeago, Bizkai aldean egiten den bezala, kostaldean, juen, Julibert, pixka den. Gero badaukagu gogor hau, zola palatala, futbol, futbol. Bi mota ditugu, bata daula, Bastuna edo sonorua. Sonorua. Eta da, hoxe, kaza, z. Eta gero, soinurik ez dakana, mastresa, z, z eta z. Eta guretzat oso garrantzitsua da biak behar bezala ezberdintzeak. Eta bokalak ere legoke gaizkiola jendeak behar bezala egitea, hizkuntza katalan ikasten duen. Gero, Z trankada daukagu, fonema hau oso horretza da, S simple bat da, hola, kasador, hauskatzeko orduan. Gero, kaina, gure ina, beti egiten da N-G-I-Y-koa, ados, eta jende askok hemen esango duke kania, edo batzuetan abizenak kumpaniz, kumpain, esan beharrean, kumpanio, eta ez da hola, kumpaina. Eta, azkenik Z daukagu, kolz. Eta, oraindik, hori da. Eta, dialektuak hola pixkaten antzemateko bideo bat prestatu dizuegu, prestatu edo, YouTubeen topatu dugu. Eta teknikak laguntzen baditu, bentsat. Boga marito tancata una scatola di spina e i rinzi sono di velo sullo scuro già s'almengia pizzi probas e sagnus lo fruiti e nasconde la marina papugna boga tancata una scatola di spina e i rinzi sono di velo sullo scuro già s'almengia pizzi probas e sagnus lo fruiti e nasconde la marina papugna coccolina un Pokémon una pinta de riboldo que rivolgo. La gent de les Balears i de les Pitiuses, de l'extrem oriental de l'Aragó, de la major part del País Valencià, del Rosselló o Catalunya del Nord, del Principat d'Andorra, de la Catalunya estricta i, encara més difícil, de la ciutat de l'Alguer, a Sardenya, s'entenen perfectament parlant tots en la seva llengua, el català. Això sí, la Pepa de la Vila Joiosa i el Lluís de Prada tenen accents diferents.
Escolta, que resulta que aquest estiu no podré anar a veure perquè estaré treballant a un bar de la costa. Oh, quin domatge. Mais te'n facis pas, dona. Vindré a te veure on treballaràs. Ah, perfecte. La Margalida de Santa Eugènia s'estranya de les coses que diu en Jordi de Vic. Vaig a buscar cotofluix. Deis unes coses ben rares els catalans. Cotofluix, cotofluix. Escotó, escotó. No importa dir fluix. És igual, vaig a buscar cotofluix. I la Carme de Lleida no entén algunes paraules que diu en Rafel de l'Alguer. Quan arribo a casa vam a trobar el cucho meu, que és simpàtic i simpàtic. Qui dius que et ve rebre? El cucho meu Què és un cutxo? és una d'aquelles bèsties que fan amb bau-bau. Ah, un gos. I és que cada un d'ells parla en una de les principals varietats dialectals que componen el conjunt de la llengua catalana. Ara, de mica en mica, us explicarem quines són aquestes varietats. Consultem els nostres amics. Margalida, Jordi, digueu aquesta frase. Compraré peres. Compraré peres. Compraré peres. Veieu? Les es i les as àtones les pronuncieu totes igual. Tots els qui parlen català oriental confonen les es i les as àtones. En canvi, els qui parlen català occidental les pronuncien ben distintes. Els valencians pronuncien Compraré peres. I els de Lleida també. compraré peres. Jo he notat una altra diferència, i és que Jordi diu compraré, en U. És veritat, la majoria dels dialectes orientals confonen també les os i les us àtones en U. Però jo dic compraré amb O. A Mallorca només a Sóller ho diuen amb U. Encara podem trobar una altra diferència important entre el català occidental i l'oriental. Sembla que abans tots els parlants de l'oriental deien aquesta E tònica que la Margalida posa a la paraula peres. Peres. Però després ha anat evolucionant de maneres diferents. La major part de l'oriental té una E oberta. Peres. A l'Alguer ha donat una E tancada. Peres. I els rossellonesos no fan distinció entre E oberta i E tancada. Peres. En canvi, el català occidental, que sapiguem, ha tingut sempre E tancada. Vols peres? Sí, gràcies. M'agraden molt a mi les peres de Sant Joan. Aquestes són les diferències fonamentals que ens permeten d'establir les dues grans varietats de la llengua catalana, el català occidental i el català oriental. L'alguerès és assai diferent de les altres paraules catalanes. Però jo crec que si se parla de sí. Bueno, hoxe pixka dialektuak entzuteko aukera izan duzu. Azken oharreta da guk Gironaldean neutralizazioa egiten dugu eta idazteko arazoak ukitzen ditu. Sekula ez dakigu hitz batek eskatzen duen nahiko nahisgarria da. Baina eta guztiz ere ikasi egiten dugu. Mi esker bioi, orain urrengo fasera pasatuko dugu bideo xamurra hori ikusi ondoren. Badaket ez zaizuela eserita egotea gustatzen, baina mikroak ondo badoaz. Bai, eseri mesedez. Orain azatuko dut zergatik. Orain entzuleek, ikuslek, nahi duzuna, galdera bana egingo dizuete, ja, segurenik hainbat galdera izango dituztela buruan, beraz, altxa eskua, eta zuek azterketa hau pasatu beharko duzu. Beraz, ea zuen jakimina asetzen duzuen, eta altxatu esku eta lehenarentzat mikroa. Katalanarentzat. Bona nit. Esan duzue, edo, bueno, ikusi dut idatzita, dakitenen eunekoa, 98 dela, ez, okeres banago. Baina, dakitenen eta erabiltzen dutenen artean, bado dakizue, ze tarte dagoen, no?
Bai. Entzuten alda? Ez. Piztuta dago, bai? Bai? Ez da betza orduan, honekin ningu. Bueno, eman behar duan erantzunerako mikroa itxita ere nik uste dut nahiko badaka. Egia esan, halako daturik nik nironek behintzat ez daukat. Ez daukat. Sentitzen dut. Zuk Jordi badakizu? Ez da ere. Egia esango ditzuegu, azkenengo momentuan ibili gara datu horien bila. Azkenengo momentuan nola dipositibetan txertatu eta, bueno, jakin minez geldituko gara ere, baina ez dine eman datu hori. Beste norbait animatzen da? Bueno, dialektoaren inguruan. Bai, gaur egun dialektoak, ez dakit euskararekin konparatzen dut, eta orduan, eskoletan ikasiko dute batua, ezta? Orduan, baina gero han ama hizkuntza jende askok hitz egiten duen, ez da ama hizkuntza daukanez, mantentzen da umetatik nagusietara taulako transmisio hori katala dialektuena. Edo hemen bezala gertatzen ari, hemen ikusten dut, Euskal Herria betzan ikusten dut, ume asko galtzen ari direla. Ez da herri euskaldunetakoak izan. Baina berre hori mantentzen da. Bueno, Mikel, gu ezkara ditua, baina nik esperientziagatik eta baietz uste dut, esan den transmisio hori egiten da. Gainera, zonaldeka, hemen bezala gertatzen da, nire, dialekto bat hitz egiten duzunean nolabait dialekto horretaz arro zaudela, eta markatu egiten duzu nolabait lurralde batekoa zarela, eta katalan berezio dialektal hori dakatzela. Orduan transmisio aldetik nik ez dut arriskurik ikusten. Gero egia da, eta ez da polemiko xamarra izango da egin esatea, baina bai katalanok hizkuntza estandarrerekiko beste ikuspegi bat daukagula. Hemen erdizka topatu izan dudana, ezta? Eta da guk asko maite dugula gure hizkuntza estandarra, hola oroa. Jendeak oso onartuta dauka. Jakina, Euskara Batua baina tradizio handiagoa izan du, lehenago sortu izan zen, eta horrek ere laguntzen du. Takitola erantzun dizuan, esan edo transmisioa bai, ziurtatuta dago, eta gero horretaz aparte gaizki ikusita ez dago hizkuntza estandarrien egitea. Justu kontrakoa, gure hizkuntza estandarra da maila nazionalean batzen gaituen hizkuntza bat, orduan maitasun handia diogu. Oroa, esan edo hizkuntza estandarraren kontrako esaldiak oihuak batzuetan entzuten dira. Baina ez da hemen tokatu izan dudan bezala gatazkari bi hizkuntza hauen artean. Jordik esan duena neurri txiki batean osatzeko, esan behar dago, katalanen estandarizazio modernoa duela mende bete pasi zela. Beraz, ezin dugu hori ere konparatu Euskararen nolabait estandarizazioarekin. Hortik ere ulertu daiteke behar bada, gaur egungo jarrera hori nolabait Jordik azaldu diguna. Bueno, polemika beti ondo dago, ez? Ez que badaude bi estandar, Ni Valentzia zitzaiten dut katalan, hegoaldeko katalana, eta bakigu batez ere eskumako politikari nola egin duten, edo saiatu dira ezberdintzen eta gainera esanez katalana ez da. Orduan badaude zenbait milioi pertsona zuen estandar ezberdin bat egiten dut, no? Atzetik, alderaren bat? Alderan ere? Bueno, ez dakit jakingo duzuen edo ez, baina aipatu duzue Okzitaniera,
Eta jakin nahiko nuke zen antzekotasun handia dauzka katalanarekin. Zaki badakizuen historiaren zen momentutan erabaki zen edo markatuta dagoen hau oksitanera da eta hau katalana. Eta ez dira gau, ez dakiten? Nik aldera horri ez dakit erantzuten zehatzenean, baina badago liburu bat, katalaniaz badakizu irakurtzen duzu, badago liburu bat La ilusio catalana deitzen dena. Gero nahi zen ezkero referentzia pasatuko dizut. Auguste Rafanellek idatzitakoa da, Auguste Rafanell da hizkuntzalari bat Gironaldean, Gironako Unibertsitatean daukaguna, eta justu horren kontura hitz egiten du. Orduan, nik uste dut zalantza ugari daudela oraindik ere, noraino gure hizkuntza, esan nahi dut, noiz banatu ziren bi hizkuntza hauek, ezta? Noraino hitz egin daitekeen katalanez, hizkuntza katalanez, eta noraino oksitanieraz. Erdi Aroan hori ez dago oso argi, eta berez irakurri duanagatik, 19. mendean zalantzak ere egon ziren. Zalantzak ere egon ziren, ze hasi zen pentsatzen normatibizazioarekin, eta oksitaniera oso kontuan hartzen zen. Eta gainera, 19. mendeko kazetari batzuek, inkluso esaten zuten, katalan bat paseatu zitekela lasai asko, Pirineoetatik, Pirineoek pasatuta, Pirineoez bestaldean. Eta lasai asko esan nahi dut, ulermen aratzerik gabe. Orduan, ez dakit erantzuten, baina pixka bat, bai badakit, ez dala bat ere erreza, garai batera arte behintzat, bi hizkuntzak desberdintzen. Eta hori Erdi Aroko testuetan esaten zu, eske hau katalana da, ez baina eske hitz hau ez oksitanearretak ate, baina gero beste zaugarri bat utupatzen dituzu eta katalana dira eta zaila izaten da. Hizkuntzaren alderik positiboenak azaldu dituzue, baina gabeziak ere badirela komentatu, ez da, konpromisoak oraindik oso beharrezkoak direla. Suposatzen dut besteak beste eskola patioetan leku askotan gaztelania nagusituko dela, ez? Eta horren arira, hemen bai euskarari, korrika, irrien klua, bezalako ekimenak ditugun bezala, ea Katalunia, Valentzian zer lantzen den, ze konpromiso mota batez ere eragile sozialek bultzatuta, konpromiso horiek herrikoiak. Hizkuntza dela eta oso datu zehatzik gabe, baina nolabait zertzara batzuk edo nolabait marrazki horren lausotu bat ero margotzen izateko gara. Katalunian, Printzerrian,